etorria, naiz eta egun desente dara mazkien ja hemen eta guztiz integratua dagoen. Bueno, berez txalaparta indar gehien izan duen gunetik dator, bera bertako ikasle izan da, bertako txalaparta eskolan, han ere txalaparta festa ospatzen da, ikusi dugu harrizko txalapartarekin, egurrezkoarekin, tuboekin, bera da, Eliansa. Hemen gaur hori zateratzea ausartu dana, Intxaurrondotik dator, bueno, Intxaurrondotik, bai, Ategorritatik dator, Intxaurrondo badakizue nahiko konotazio berezia dauzka, eta ez zaio asko gustatzen. Bera, bueno, edozin modako musikarekin ausartzen da, eta nola ez baita ere, alboka eta soinuarekin, eta musika estilonekin. Bera, Iñigo Lurgain. Hemen oraingoan tuboekin ikusten dugu, baina han izkutatuta dabil perkusiozko tramankuloien atzean, indiako tabla jotzen du, kajoia, darbukak, bodrama, eta bueno, ez du repertorio guztiatera, baina beste 1000 traste dauzka ere. Orain Andoainen bizi da, lehen egian bizi zen Egia kalean, eta txisteak kendu digu, baina bueno, bera da Iñigo Egia. Hemen, bueno, berez Nafar bakarra esan behar nun, taldeko Nafar bakarra, baina, bueno, berez Nafarroa garaiko bakarra, ze beste batzuk badaude ere Nafarroa maritimakoak eta mendebaldekoak. Bueno, itxasoa ikusten den Nafar herri bakarretik dator, zein da? Oso, ondo, Aranotik, ikusi dugu, bueno, todoterrenoa ditzen diogu, abestu, teklatua, txalaparta, Arantxa Enza. Eta, bueno, azkenik, bueno, ja, ez dakit nun dagoen, nun bizi den, bueno, orain mendiartean bizi da, naiz eta azken aldian hirira nahiko gerturatzen dan, baina, bueno, errezil inguruan bizi da, eta txalapartarekin, urte mordoa daramazkigu elkarrekin, bera da Arkaiz Martinez eta ni neu Igor Otxoa. Eta joko duguna azken kanta, azkena, ez igual gero beste bat joko dugu, baina honek ere badu esan nahi berezia, Saustatik erbetegira du izena, eta hauek ziren